Noiz da oraindik urregorrizko erlojuetan pulsoa nervioso atzaskalakadoan zikarroa eskuan banku atrakua abiko zidentearen abisuari herri guztian hor garen dakien arren maskara jarri nahikoa da pistola bat bildurrez akabatzeko inguruko denak ondo joango da egon seguru bankuko zuzendaria gure alde daukagu Zazpi lapurrez da diru zuritu bete furgoneta Kaiman irretan ekartuko gara zuzendaria gu eta presidentea Naikoa pistola bat akabatzeko inguruko denak Mafia nahi bandolero eta arronago herriaren zerbitzari herriaren ordenaka Mafia nahi bandolero eta arronago herriaren zerbitzari